Gure bizitzan, hainbat toki daude, toki magikoak. Hor sendotzen dugu guk gure identitatea, gure konfiantza, eta hor ikasten ditugu hainbat balio. Esaterako, adiskidetasuna, demokrazia, errespetua, eta batez ere hor ikasten dugu parte hartzen. Izpiritu kritikoa garatu dezagun eta ondorioz, pertsona heldu eta aske bihur gaitezen. Izan ere, elkarren artean berdinen moduan hitz egiten eta partekatzen ikasten badugu, eta bizitza maitasunarekin bizitzen ikasten badugu, pertsona sendoak eta hegaldunak bihurtuko gara, gure burua hobetu dezagun eta bizitza osoan zehar gure ametsak lor ditzagun. Elkarrekin parte hartuz, eskola sortzen dugu. Parte hartuz, mundu hobea egiten dugu. Deskarga ezazu gure gida eta nola egin erakutsiko dizugu. UNICEF.